baina eguerdion bebai, abaino, izurreta, elorritxo, zaldibar, berri, zizurtza, mainari, eta gurankaldeko herri guzti-guztisei, baite, bizkai osotik etorri zarien beste guztisei bebai. Ba, gaurko estan bitin bat izango. Gaur eskatuztie beste ariketan mental bat eiteko. Eta ariketa hori zuek einzenkie. Eskatuztie, hankan lurrien, ega zeiteko. Eta imaginetako ze albiste edo irakurri edo ikusi gureko neuken hemendik eta laburtera. Ba, bueno, esperimentu baten jo lehenengo etxien. Taumiei galdetutziet. Zer, zue zer gureko zeunkie irakurtie. Ta neskatuek ezauzten. Ba, nik hor platerue, plateruena Durangoko kafe antzoki osteko aparkaleku hori kentzie. Ze oso arriskutsu eda, ez dago espaloirik eta oinezkue pasau bidau, ba, kotxe hartien. Ta pentsa noen bitu, neskatuek hankalurrien dekoz. Mutikuei ostera gauza bera galdetu eta arek ezauzte. Ba, ni gureko nuke olako aquapark, olako txirrista koloretakoekin, da, pentsatzen, honek ega zein gure dau. Eta pentsetan dut, klabie horreka horretan dauela, ez? Hanka lurrien, baina ega zein. Eta EH Bildupe ariketa hori egin dau, hemen, gobernu programa hoiteko. Hankak lurrien dekuz, baina badakigu ega zeiten, badakigu ambizinu eukiten. Eta, bueno, baina esperimentu hori inegero, bazin azpentsetan, ba, ze albiste edo zer irakurriko gureko neuken. Eta ni, bueno, berriako arpide dunenaz, da, gureko neuke, ba, mendik eta laburtera, buzoire bajatu, periodikue hartu, eta azalien ikusi, langabezitaza, erdire, ama zazpitik, oa, parkatu, ama lautik, zazpire bajatu dela. Eta ganera, tasa hori bardin izango da, emakumezkoentzako eta gaztiontzako. Ze gaztiok 125eko edeko zue. Eta 125eko tasaz, ezin leik hemen ametsik egin. EH Bilduk, badeko horretarako proposamenak, hemen gobernu programa honetan. Badeko proposamenak hankan lurrien ipinite. Eta proposamenetako bada, enplegu publikue sortzie. Gaur egun hemen, enplegu publikoen ineutartien 116 baino ezka. Iparraldeko herrizetan ostera, 120 pentsau zebide dekun ondino. Industria, Durangaldien badakiu zer dan industria. Eta zenbat albiste mondu gugu gara intzindari eta hau bestie. Eta ez da egize. Gure industria sartzen hasite dau. Ez talako hemen inbertitzen, IGID edo IMASD zer horretan. Eta horretan, hemen, horren aldeko apostu egin da, teknologian da, inbertiduin behar da. Eta larri dauzen enpresei be, lagunduin bizaki, eta horretarako 800 milioiko funtsa bat sortu. Eta hori da EH Bilduren proposamena, hankan lurrien, baina egaz egin da. Bigarren albiztie. Hau albiztia, periodikoen baino, telebistan ikusi gureko nuke, kolorietan izango dalako. Eta izango da, jai haundi baten barri. Jai hori izango da, erabakitzeko eskubideen aldeko konsulta indala, eta baiezkoek urten dabelako. Baiezkoek urtengo dabelako. Eta hori posible da, hankak lurrien eukine, eta ega zein da. Hori posible da, gobernu programa hau eskuetan eukine, EH Bilduk horren alde ingo dabelako, eta ganera, oinguen sekule egonestan aukera badau. Oinguen legebiltzarrien erabakitzeko eskubideen aldeko gehiengo bat egongo da. Hori da, hankan lurrien eukitie, egaz gukengu. Hirugarren albiztie Durangaldera ekarriot. Anbotora gure Durangaldeko herri komunikabidera. Eta ganera esklusiba bat izango da. Esklusiba mundiala. Elkarrizketa bat. Joseba Sarrionandiari hemen Durango Nengoizakon elkarrizketa bat. Etxien gure doguzelako. Etxien presuek, etxien deportauek.
Eta argazki pilo bat ukingo dau elkarrizketa horrek. Ukingo dauz argazkisek, Joseba Durangon kalietan, Joseba Etxekuekin, Joseba aspaldiko lagunekin. Eta ez bera bakarrik, kampuen dauzen guztiekin. Da hori, posible izango da, hankak lurrien eukinde, posible da, hemen, gobernu programa horretan, horren aldeko lege dirisa bat onartuko dabelako, Gasteizko legebiltzarrak, horren alde ingo dabelako, EH Bilduk, hanka lurrien, baina egaz eginde. Eta azken albistie, hori bardin jozte, bueno, gure konokeleku guztietan ikusi, periodiku, zein telebista, zein danetan. Eta albiste hori emongo dau gure lehendakarisek. Ez dakit, Arnaldo Otegik, Miren Larrionek, Maialen Iriartek, edo zein zerrendakidek, edo ninauz, Kristoba. Eta lehendakari horrek iragarriko dau, nabarmen bajatu dala violentzia matxista, nabarmen bajatu daila eraso sexistak. Eta hori posible izango da, honi esker. Politika guztietan, arlo guztietan, ezarriko dalako politika feminista, ikuspegi feminista, ekonomian, justizian, hezkuntzan, osasungintzan, dan-danetan. Hanka lurrien, eta ega zein de. Eta hemen agertzen dan guztize ez da fantasia, ez da egaz bakarrik. Hau posible da, hankak lurrien ipinite. Horren alde lanengo dau, EH Bilduk. Baina hau, paper utze baino, ez da izingo. Zuok, hemen zauzien guztizok, horren alde lanekien espozue. Emakumiek, gaztiek, sindikalistak, pensionistak, ekologistak, danak horren alde lanekien espozue. Ez dauelako herri proposamenik, herri barik. Ez dauelako etorkizunik, herrizek, herritarrek, euren borondatie eta euren lehentasunek aitiakotzat hartzen espadie. Ez dau herri programarik, zuo barik. Eta zuokin gai izango gara akordizuetara heltzeko. Eta hori erakutsi dugu aurreko laburtiotan. Frakin edala, etxe bizitza legi edala, udal legi edala, gai gara akordizuetara heltzeko. Eta gaur hau ikusite bak, kriston zugu idoie da. Ezkertu gurotzue bene-benetan, honek egun danetan zuek kaletik eta emoztezu esan animuek, eta emoztezun edo transmitidu ustezuen ilusinu hori. Benetan, mundiala da, baina azken gauzatxo bat eskatu gurotze dut, eskeko moduen, da ez da botue, zebadak ja asko peia honezkero eskenitio duztezu, eta eskatu gurotze bakarrik hori ilusin hori hemen ikusten dan, ingerro hori gozamen hori bizipoz hori, zabaldu deizuela Durangalde osuen, Bizkai osuen, bastar guztietara. Eskerrik asko Durangaldie, eskerrik asko Bizkai osuai.